Varsoviatik zaldia eta astoa. Zaldi eder bat, guztia apaindua, katea zilarrezkoz, jarleku ugal eta hanka estalkiz urrez bizitua. Jabe aberatsa zeukana zihoala bidean arro ar horik idoro zuen asto makal argal pisuaren pisuz makurtu ta hobendua eta atzetik makilada gogorrak ematen zizkiana astazain erruki gabeak. Ikusirik zaldiak, ez ziola behingoan alderik egin bidetik, ezin zezakeela nekature nekatuz esan omen zion aztari. Harrituta naitxiago, asto zatarra, nola ostikadaz ezetz ez haudan, zergatik baztertu ez, ni ikusita, zorgatik egon ez, haiz geldi bazter batean ni igaro artean? Nor naizela uste dut. Nago ni hain apaindua, zilar eta urrez bitxitua. Nire korta egontokia garbiago ziagok askoren etxeetako gela eta lotegiak baino. Nire etxeko nagusiak egiten diete agirika gogorrak moroiari egunero garbitzen ez badute nire egonlekua. Azken hautsik ez du aurkitu behar, ezta garagarrian ere. Garbitzen dizkidate oinak, leundu behar dituzte nire bizkarra eta hanka, nire ileak argi egin behar du. Begira bada zein mardo, gizen eta mamitsua nagoen.